Kaixo, Neymar eta Messi. Nola zoaz zure kirol lasterketan, Neymar? Oso ondo eta oso jatorra da eta asko animatzen didate. Nola sentitu zinen Neymar joan zenean? Bezartik animatu ginen ekipo guztia. Neymar joan zenean. Eta, Neymar, zenbat pagatu zuten Paris Saint-Germain ekipoa? 22 milioi eta daldea oso konformatuta dago. Eta ere bai partidua Neymarrik gabe oso desanimatu da. Bale, hori izan da guztia, eskerrik asko. Agur. Kaixo, zer modu zaude, Mabi? Oso ondo, eskerrik asko. Orain galderekin hasiko gara. Zenbat urte dituzu? Ditut 21. Eta zein da zure azken abestia atera duzuna? Invisible da. Eta kontzertuak edo pelikulak egon dituzu? Pelikulak ez batzo, kontzertuak bila bat. Bukatu dugu, eskerrik asko etortzea gatik. Kaixo, zer modu zaude? Ondo, eskerrik asko. Hasiko gara galderekin. Zenbat urte dituzu? 24 urte ditut. Noiz jaio zinen? 1982 urtean. Eta pelikulak egin dituzu edo seriak? Bai, Descendientes bat eta bi eta Liv Madi telesaila. Eta noiz da zure urte betetzea? Urtarrilak 15. Bale, hau izan da guztia, eskerrik asko. Agur. Kaixo, zer modu zaude, Sofia? Ondo da, Sofia. Orain galderekin hasiko gara. Zenbat urte dituzu? 25 urte ditut. Eta telesailak edo pelikulak egin dituzu? Descendientes bat, eta bi, eta amorosa. Eta zure urte betetzea noiz da? Urtarrila 20. Orain, bukatu dugu, eskerrik asko etortzea batek.